JMA Arrasateko lonja batetan hasi ginen, 1942an, herrian zegoen industriari leunketa eta zorrozketa zerbitzuak eskaintzen. 80 urte pasa dira eta gaur egun Altuna taldea 750 pertsonek osatzen dugu, 20 kokapen ezberdinetan, ekoizpen lantegi eta filial komertzialak kontutan hartuta. Munduko giltza ekoizle handiena gara, eguneko 2,5 milioi giltza ekoizten ditugu, eta 80,000 erreferentzi ezberdin. Horrez gain, giltzak bikoizteko makinak lantzen ditugu, urrutiko irekiera gailuak, kobre aleazioen laminazio planta bat integratu dugu hemen Aretxabaletan, eta sarbide sistemen munduan ere murgilduta gaude. Eta komentatzen duen, 1942 urte hortik gaur egunerako testu inguru eta dimentsioak asko aldatu direla, baina oinarrian nik uste dut antzekoa enpresan dagoen espiritua antzekoa dela, ez? Lantalde bat gara, konprometitua gaude proiektuarekin, eta gauzak ondo egiteko daukagu. Eta pentsa, 50. hamarkadako hasierako giltz horiek, gaur egun horietariko batzuk gure besoroen poltsikoetan jarraitzen dutela, eta egunero dagokien ate hori zabaltzen dutela. Guretzat berrikuntza oinarrizko arlo bat, ez? Ez bakarrik produktu mailan, baizik eta laneko arlo guztitan, alderik alde. Guk berrikuntza ulertzen dugu jarrera bat bezala. Pertsonengan dagoen jarrera bat eta jakin behar duguna proiektatzen lantalde osoari. Jose Maria Arizmendiarrietak bazeukan harreman handia Altuna familiarekin. Eta behin esan ziren, giltzak ekoizten dituzuen familia enpresa bat izango zarete, argi eduki zein den gauza importanteena. Eta da, onenak izan behar zaretela giltzak egiten. Hori da, eguneroko lanean gailendu behar den idea eta espiritua, inkonformismo hori da aurrera eramango gaituna. Eta guretzat hori da berrikuntza. Eta denen artean, bai erakundek eta espriberak ere bai, jarrera hori bideratu behar duen ingurune bat sortu behar dugu. Oso garrantzitsua da ere bai, enpresan giro sozial egoki eta motibagarri bat izatea. Hau nola lortzen da? Gardentasuna, komunikazio egokia, konfiantza, malgutasuna, formakuntza. JMA-an badugu eredu propio bat hori lantzen duela, eta azken batean gure enpresaren alde lan egitea merezi duen gauza bat ziurtatzen diguna. Erronkak, erronkak gainditzen dira egokitzeko ahalmenarekin, ez? Mundua eta gizarteak aldatzen doaz, sarbide sistemak eta kontzeptuak gure sektorean aldatzen dira ere bai, merkatuak gero eta estuagoa, gero eta zorrotzagoa dira. Eta egokitzapena guk era praktikiko batean aplikatu behar dugu. Prozesu gero eta automatizatuagoetan, kalitatea, teknologia, digitalizazioa, jasangarritasuna, guzti horri buruz hitz egiten asko. Esaten dute gaur egun dena dela aldakorra, ziurgabea, volatila, ambigua, agilak izan behar dugu kontestu honetan mugitzen jakitzeko, eta gure bezeroei balioa ekartzen dien soluzioak eskaini behar diogu. Zertarako, azken finean, lortu behar duguna da bezeroak gure produktu eta zerbitzuetan konfiantza izaten jarraitzea, eta azken finean JMA markan konfiatzea.